Beno, Gabon, Berriozartik enekiz. Gaur aurkeztu nahi dugun abestia, lagun batek jasandako jazarpena batean jaio zen. Hasieran mezu lasaiak, nahiko ba, humilak, kaixo, zer moduz, baina ez zuen inoiz aurpegia ematen. Urrengoak, jarraipena. Ba, ikusi zaitut lanetik ateratzen, ikusi zaitut korrikan, gaur ezara joan, inoiz ez zuen aurpegirik eman. Urrengoak irainak. Horrela jaio zen abesti hau, indartsua eta positiboa. Jakin dezaten guztiek, ba, hemen ditugula lagunak eta ba, indarra emango dizkigutenek, eta horiekin aurrera aterako garela. Erasotzaileen azkagarria. Con saber apareció, verdura en las calles apelar.